Hau nire etxea da, nire egongela eta nire estudioa. Eta pelikulan garrantzia handia daka, alde batetik lan espazio bat izan delako, hemen ikusten duzuen ordenagailuan pelikula muntatu dut. Hau da beti nire laborategia, eta hemen probatzen ditut gauza asko, eta baita ere gauza batzuk grabatu ditut hemen. Nunago, Euskal Zinemagileen ekoizpenak lokalizazioetatik abiatuta. Filmean azaltzen diren lokalizazioak nahiko anitzak dira, baina asko dira etxeak, hain justu. Daude protagonisten etxeak, protagonistak 4 dira, orduan 4 etxe horiek azaltzen dira, eta bestalde gero protagonistekin egindako elkarrizketetan azaltzen ziren gai ezberdinetatik abiatuta, asko bidaiatu du pelikulak. Eta orduan joan gera, ez dakit, erlauntza batetara, joan gera Herkulanora, Italian, joan gera Vesubio sumendira, eta horrelako lekuetara. Nire etxeak ez daka pelikulan presentzia tematiko bat, esan dezagun. Hau da, ez da etxea aurkezten momentu zehatz batean lokalizazio bat bezala. Baina etxean grabatu ditut plano asko eta asko. Bodegoiak egin ditut, badu pelikulak animazio pasarte bat, eta hori ere hemen egin dut. Eta hemen egiten ditut nire esperimentuak, nire sukaldea izango balitz bezala. Pelikulan ere asko egunerokotasunari buruz hitz egiten da, espazio pribatuari buruz, eta zentzu horretan iruditzen zait lan espazio bezala oso bat datorrela pelikularen edukiarekin nolabait, ez? Pelikula da 4 pertsonaien erretratua, etxean dazkaten liburuen bitartez. Orduan, liburuek presentzia handia dakate filmean, ez? Hein batean, liburuak ez dira lekuak, baina badira lekuak. Eta liburutegiak ez dira lekuak, baina badira lekuak, ez? Eta orduan pixkat bi gauzak uztartzen saiatu naiz, ez? Etxeak edo, ez dakit, Vesubio sumendia, presentzia handia duten lokalizazio hauek, etereagoak diren beste espazio horiekin, ez? Eta hortik joan da pixka bat lana ere bai, ez? Nola eman forma bisuala liburu bati, nola eman forma bisuala liburutegi bati, eta nola eman izaera material bat irudimenari. Eta hori asko lortu dut, artxibo materialarekin, eta baita ere modu metaforikoago batean, ez? Lehen aipatzen nuen, erlauntza batean grabatu genuela, ez? Zentzu figuratu batean erlauntza bat izan daiteke liburutegi bat, ez? Orduan, saiatu naiz alde batetik protagonistek kontatzen zutena, etxean zeuzkaten liburu fisikoek, eta nik buruan dauzkadan irudi zinematografikoak nolabait lotzen. Urduri nago, noski, zinemaldiakin, bestalde pozik, eskertuta, baita ere, leku bat izateagatik. Azken finean, zinemaldiak badu ikaratzen zaituen zerbait, baina bada nire zinemaldia, ez? Ikusle bezala asko bisitatu dudan zinemaldia, eta gero kasu konkretu batzuetan ere barrutik ikusi ahal izan dudana. Poza handia ematen dit Kursalean proiektatzeak pelikula hau. Badelako, lehen esaten nuena, artisautza pelikula bat, eta igual horren modakoak ez diren gai batzuk jorratzen dituen pelikula, baina aldi berean iruditzen zaidana batez ere protagoniste kontatzeko dauzkaten gauzen guztiagatik polita dena publiko orokorrak ikusi ahal izateko, ez? Eta literaturaz hitz egitea horrelako palko batean poza handia ematen dit.